Txina, munduko ekoizlerik handiena eta laster munduko ekonomiarik indartsuena. Baina arrakastak prezio altua du. 1.200 milioi biztanle dira eta egunetik egunera energia eskaria handiagoa da. Txinak etengabeko energia egarria du. Energia fosilen pisua handitzea jada ez da aukera bat. Txinan 23.000 ibai handi daude. Trantsizio energetikoaren bidean ura soluzio bat izan daiteke. Soluzio erraldoia. Shanxia Daba, edo 3 arroiletako urtegia munduan sekula ikusi den azpiegitura ikusgarrienetako bat da. Bi kilometro luze da, eta munduko energia hidroelektriko ekoizlerik handiena da. 3 arroiletako urtegiak orduko ia 100 terabatio sortzen ditu. 9 probintzia eta 2 hiri garrantzitsu argiztatzen ditu. Tartean Shanghai. Baina urtegia Yangtze edo ibai urdinean dago. Shanghai eta beste industria garrantzitsuetatik ia 1000 kilometrora. Azpiegitura eta sare erraldoia behar dira energia hori guztia garraiatzeko. Gurean, Oñatin, trantsizio energetikoa duela mende bat hasi zela esan genezake. Txinako superazpiegituretatik urrun dagoen arren, Oñati eskala lokalean energetikoki burujabea da. Bitxia da, pentsatzea, trantsizio energetikoa hemen Oñatin duela 120 urte hasi zela, ez da? Bai. Egia esan, historia polita dauka, Oñatiko olateko zentral honek. Hor, 1883an elkartu zian 3 oñatiar, Hipolito Biain, Juan Zubia eta Enrique Uriarte. Eta elkartu zian eta lortu zuten Arautzeko errekaren emaki da turbina txiki bat jartzeko. 1915, 1918 tarte horretan Oñatiko udalak berak ere beste 2 turbina txiki jarri zituen. Herriko ekoizpenerako edo banaketarako, herriko alumbraurako, ez? Gaur egun Oñatiko udalak du gehiengo osoa, ez da? Bai. Oñatiarrena da hau. Herriko ondare moduan ikusten dugu. Ikusten duzu, ez da? Herriko ondare eta herriak kontsumitzen duen energia ia osoa, zuek esango diazu zenbatekotan hemendik irtetzen da. Bai, herri matizatu behar da, ez? Energia etxetiarrai dagokionean, energia domestikoan. Industriek asko behar dute, baina etxeetan 15 milioi kilobatio da gutxi grabera honek sortzen duena, aurreko urtean hala sortu zen, 15 milioi kilobatio, eta justo 15 milioi kilobatio dira Oñatin energia domestikoa den kontsumoa urtekoa, ez? Orduan, zentzu baten esan genezake burujabe garela. Oinarria hemen ikusten ditugun instalazio hauek, baina filosofia bat ere badago atzean, ez da? Bai, guk beti esaten dugulako non kontsumituan sortu egin beharko genukelako, eta Oñatiko urjauziak berez sortzen du Oñatiko herritarrek kontsumitzen dutena beste. Orduan, bai, bada hori, eta gero, ulertzen dugulako energia ere izan behar duela herriaren enpoderamentu baterako. Ez dakit horrelako ekimenekin, ekimen historikoa gainera, mundu aldatu daiteken, ez da? Zuek esan duzun, bertan kontsumitu nola zen? Bai, hemen non kontsumitu, han sortu. Non kontsumitu, han sortu, horrela aldatu daiteken mundua, ez da? Bai, nik uste dut, mundua aldatzea baino gu aldatu behar garela, ez? Azkenean hortik datorrelako, iraultza ere hortik etorri behar du. Horre, egin behar diren ekimen txiki horiek ekartzen dutelako aldaketa bera, ez? Ura bizia da, eta energia garbia ekoizteko baliabide garrantzitsu bat ere bada.
Zentral hidroelektriko bat handia edo txikia izan, uraren argunean hasten da. Kasu honetan, ez da behar urtegirik, beraz, uraren emari ekologikoa bermatuta dago. Gutxieneko emari horrek erreka inguruko ekosistemak orekari eutxiko diola bermatzen du. Lehenengo, ura 2 zentimetroko sareta batetik pasarazten da, material handiak jauziaren zirkuituan ez sartzeko. Behin ura saretatik pasata, depositu batean dekantatzen uzten da, area eta hondakin astunak ondoan gelditzeko. Urazalean flotatzen gelditzen diren materialak, hostoak eta zuhaitzadarrak adibidez, isurtegitik itzultzen dira errekara, eta ondoan gelditu diren material astunak konporta honetatik askatzen dira. Ura, erabat garbi dagoenean karga ganberara heltzen da, eta handik makinen gelaraino jaurtitzen da. Han, 5 elementu garrantzitsu daude: turbina hidraulikoa, azeleragailua, sorgailua, transformadorea eta kontrol panela. Energia mekanikoa, energia elektriko bihurtzen da. Uraren propietate fisikoak eta kimikoak ez diren ez aldatu, zuzenean errekara bueltatzen da. Energia berriztagarria, mugagabea sortzea da kontua. Aurrez aurre daukagun hodiak Zapata izeneko jauzitik hartzen du ura. Hodiaren gainean nago, ea ura antzematen dudan. Bai, vibrazio txiki bat nabaritzen da. Ur asko dator hemendik, ez da? Bai, ur pila dator. Segunduko 1000 litro. Topera gaude. Tarte honetakoa jatorrizko hodia da. Zenbat urte ditu? 100 urte baino gehiago ditu. Hodiaren lodieran eta errematxeetan erreparatzea besterik ez dago. Eta zerbitzua ematen jarraitzen du, ez? Eta inongo arazorik gabe. Zentral hidroelektriko gisa handia edo txikia da. Lehen Txinako irudi batzuk ikusi ditugu. Ez da konparagarria. Honelako zenbat sartzen dira hangoan. Ez da konparagarria. Emaizkidazu datu batzu. Bai, esan dezakegu oinatikoa mini zentral bat dela. Datorren ura erabiltzen du zentralak, gainera. Hau da, momentu zehatz horretan pasatzen den ura aprobetxatzen dugu. Aipatu dituzunak urtegi erraldoiak dira. Beste dimentsio bat da. Honek esan nahi du orduan udan produkzioa jaitsi egiten dela, ez? Bai, batzuetan erabat gelditu ere egiten da. Lehenengo errekaren emari ekologikoa errespetatu behar da. Errekak emari hori baino gehiago dakarrenean bakarri hartu daiteke. Bueno, aquí no se oye nada. No se oye nada, ¿no? Nola dago konektatuta zentral hau sare orokorrera? Nola funtzionatzen du? Berez, prozesu erraza da. Makinak geldirik daudela, lehenengo hor dagoen balbula zabaltzen dugu, eta turbinara sartzen den ura kontrolatzen dugu. Apurka uzten diogu urari pasatzen, turbina ere apurka mugitzen hasteko. Horrela, martxa hartzen hasten da. Sorgailuak elikatzen hasten dira apurka. 5000 volteko sorgailu sinkronoak dira. Eta apurka elektrizitatea sortzen hasten dira, baina modu isolatuan. Sortzen ari garen elektrizitatea neurtzen goaz, eta sarean dagoen neurrietara egokitzen saiatzen gara. Bai tentsioa, bai frekuentzia eta baita fase angelua ere. Gaur egun automata batek neurtzen du eta neurrien arabera seinale batzuk sortzen ditu. Eta gero, konektatu egiten du, ez? Hori da. Etxean etengailua sakatzen dugun bezalaxe, hemen ere modu automatikoan konektatzen da. Eta lehen nola egiten zen? Orain erraza ematen du, baina... Lehen konplexuagoa zen. Izan ere prozesua eskuz egiten zen. Abila izan behar zen. Disgustu handiak ematen zituen, behartzen une zehatzean konexioa egiten ez bazen. Zer gertatzen zen?
Zirkuitu labur baten moduan kolpe gogor bat gertatzen zen, eta makinek asko sufritzen zuten. Jakin badakigu gainera, sorgailu batzuk horrela matxuratu zirela. Gure energia, 0 kilometro energia, labeldun energia, horrek izan beharko luke helburua. Guk uste dugu baietz, eta ez hori bakarrik, azkenean izatea gure energiaren jabe. Eta energia ulertzea lehen gai bat bezala, eta horrela da. Bide honak gure energiaren jabe izatea. Hau oñatiarrena da, bakoitza bere energia izatea, eta gutxi gora bera. Bai, gutxi gora bera hori da.